Berrikuntzak Aztegi Ikastolako webgunean. Aztegi Ikastolan aurrera egiten jarraitzen dugu, gero eta irisgarriagoak eta hurbilagoak izateko. Horregaitik, Elia aplikazioa txertatu dugu gure webgunean. Edukiak automatikoki 9 hizkuntzetara itzultzeko aukera ematen duen tresna. Hemendik aurrera, webguneko informazio guztia hizkuntza hauetan kontsultatu ahal izango duzu. Euskara, gaztelania, ingelesa, galegoa, katalana, frantsesa, urdu, errumaniera eta arabiera. Hobekuntza horren bidez, gure hezkuntza komunitate osorako sarbidea erraztu nahi dugu. Inguratzen gaituen hizkuntza eta kultura aniztasuna errespetatuz eta baloratuz. Funtzio berria aztertzera eta Aztegi Ikastolan zure hizkuntzan ezagutzera gonbidatzen zaitugu.